Ian 59 euroan urtebetez. Orain probatu giga simetriko bateko Zuntza Max 3 hilabetez. Kontratatu 17 an. Paueko administrazio auzitegiak atzera bota du Seaskak azterketak euskaraz egiteko eskubidea bermatze aldera Frantses Hezkuntza Ministerioaren aurka aurkezturiko helegitea. Seaskako arduradunek baieztatu dutenez, auzitegiak argudio teknikoa eman du helegitea baztertzeko, Paueko epaileak ebatzi du prozedura desegokia hautatu duela Seaskak. Pello Llorajuria Seaskako lehendakariaren iritziz, epaileak aitzakia tekniko bat erabili du gaian esartzeko. Erabaki politikoa izan dela eta klabe berberan erantzungo dutela adierazi du Seaskak. Ikasleek ez dakite oraindik zen modutan pasako duten basoa. Hasten da luzatzen, baina urte hastapenetik ahangura horrekin dira, dira prestatzen bi hizkuntzetan, eta azken momentuan jakiren dute ian bai ala ez euskaraz egitanko duten edo soki frantsesez egin beharko duten. Guk ez dugu dudarik mamiari buruz hitzarmen bat badugu, hitzarmen idatzi bat, estaduaren izenpedura badugu hitzarmen hortan, eta argiki idatzia da hitzarmen hortan gure ikasle guziek euskaraz egitenalko dutela ahozko ondiaren parte bat. Baina arazoa dugu hori aplikarazteko behar dugula epaile baten erabakia. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongetorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Ekainaren lehena dugu gaur, aste azkena da, eta gaur da azken eguna Pablo González kazetariaren behin-behineko espezialdiaren aurka helegitea jartzeko. Izan ere, joan den astean Poloniako auzitegi batek beste 3 hilabetez luzatu zuen euskal kazetariaren espetxeratzea. Oiana Goiriena bai Pabloren emazteak azaldu duenez, asteazken hau da erabaki horri alegazioak aurkezteko azken eguna, eta hortik aurrera auzitegiak Gonzalezen egoerari buruz 2 aste barru erabakitzea espero da. Goirienak azaldu duenez, kazetaria ondo dago, Kontsul Espainiarrengandik jasotako informazioaren arabera, eta duela 2 aste 3. aldiz izan zen espetxean, osasunez eta animoz ondo dagoela eta bere egoera ona dela gaineratu du. Lehenengo alegazio hori epaitegizek emoten zuen erantzunien, ez tekogu konfidentza handirik abogatu epesazku epaitegizek bardin edalez erantzune desberdin izetie ez dala oikuena izeten, baina, hori hor dau, eta gero ametik eta 3 hilabetera, baina ze pasaten dan, eta nire espantziera hainbetarinen enintzie epaiketarako data bat, eta epaiketa horretan argitzutie zer dauen, zer ez dauen, eta aske geratutie. Badakigu ondo dauela, ondala aste 2 gitxi gora bera konsulek intzon 3. bizitie, eta haren bitxartez badakigu ondo dauela. Animoz bebai, osasunez bebai, bera kirola itzen deu bertan barrun, denpori emoten deu idazten da irakurtzen, eta egoera horretan, beran egoeri ona da. Ekonomia alorrean, Alkontzako 25 kaleratzen epaiketa atzeratu zela komentatu genizuen, duela aste batzuk. Maiatzaren 24an ospatzekoa zen epaiketa hori, baina azkenean ekainaren 28ra atzeratu da. Beraz, erabaki horren aurrean, Alkontzako langileek erabaki dute grebari eutsiko diotela.
Etxe bizitzaren auziari lotuta, Basauriko eta Arriagorriagako 18 pertsona etxe bizitzarik gabe eta kalean gelditzeko arriskuan daudela salatu du Batu elkarlaguntza sareak. Hain zuzen ere, kanpaldi baten arabera egin du salaketa hori. Familiak eta norbanakoak daude 18 pertsona horien artean, emakumeak eta gizonak, gazteak eta adinekoak, bertan jaiotakoak eta atzerriko jatorria dutenak ere. Etxe bizitzarako eskubidea ez dute bermaturik eta arrazoi desberdinak direla medio, goizetik gauera kalean galditzeko mehatxua dute euren gainean. Batu elkarlaguntza zareak salatu du egungo gizartearen age eta gabezien erakusgarri diren egoerak dituztela. Bizitza duin bat izateko baliabide ekonomiko nahikorik ez, indarkeria matxistaren biktima izatea edo arrazakeria pairatu izana. Horrek guztiak are lazgarriagoa egiten du haien egoera, Batuk salatu duenez. Gainera, interpelazio zuzena egin die elkarteak erakundeei, bereziki udalei eta etxe bizitzaren arloan zeresana duten instituzio publikoei ere. Maiatzaren 5ean argitara eman genuen Basauri eta Arrigorriagako auzokideak diren Kuki, Maider, Mustafa, Serpil, Nihal, Seda, Fatimetu, Emir, Elbatul, Ilies, Jafida, Wala, Karim, Zakarias, Erkia, Mohamed, Adam eta Amin kalean geratzeko arriskuan daudela arrazoi ezberdinak direla medio. Dirurik ez, indarkeria matxista, babes falta zerbitzu publikoen partetik eta bar. Ordea, Basauriko udalak eta bestelako erakundeek, Etxebide, Alokabide, Bidebi, ez ikusiarena egiten jarraitzen dute. Egoera larria da. Alarma egoera horren testu inguruan, kide batek bortxaketa saiakera pairatu du, dagoeneko bere kaseroaren partetik. Berriro diogu, egoera oso larria da, eta erakundeek ezin dute egoera honen aurrean horrelako jarrera arduragabearekin jokatu. Eta azpiegiturei lotuta, oraindik zehazteke dago Nafarroako HTaren eta Euskaliaren arteko lotura non izango den. Nafarroako parlamentuan izpide izan dute eta aukeren artean ezkio dago. Xehetasun gehiagoren berri izateko Gipuzkoara goaz, bertan baitago Udane Arbeo lankidea, eguerdion Udane, zer gehiago dakigu? Bai, Ramon Alzorriz, Nafarroako defendatu duenez, garrantzitsuena da, abiadura handiko trena Nafarrara irista Euskaliarekin non lotuko den alde batera utzita. Navarra sumak eta gero baik aldiz, lotura hori ezkion hemen egitea defendatu dute foru erkidegoaren interesarentzat hobedela iritzita. Ekainean hil honetan biltzekoak dira Nafarrako gobernua Eusko Jaurlaritzarekin eta Espainiako gobernuarekin eta mahai gainean dauden bi aukera nagusiak aztertuko dituzte, Gasteizko lotura eta hemengoa ezkigungo. Espainiako garraio ministerioak oraindik ez du zehaztu zer lotura nahiago duen, baina litekena da bi gobernuekin egingo duen bilera horretan bere ikuspegiari buruzko argibide batzuk ematea, dena den Jaurlaritzarekin eta Nafarrako gobernuarekin orain arte egindako bilera teknikoetan iradoki du Gasteizko proposamena nahiago duela, merkeagoa delako eta teknikoki konplexutasun txikiagokoa delako. Aldiz, Jaurlaritzak ezkioko lotura nahiago du eta Barkosen gobernuak ere bigarren aukera horren alde egin zuen iragan legealdian. Bestalde H Bilduk alduguk eta ezkerrak azpiegitura honen aurka egin dute eta jarraian entzun dezagun Raquel Sánchez, Espainiako garraio eta mugikortasun ministroa. Hemos multiplicado 2,3 veces, el presupuesto que ustedes y que usted apoyaba. Pero lo que todavía es más importante, yo creo que es también necesario señalarlo, mantenemos una excelente relación con la Consejería de Cohesión Territorial del Gobierno de Navarra y también del Gobierno del País Vasco para, entre otras cosas, poder resolver y definir cuál es el trazado de las infraestructuras ferroviarias, cuál es el trazado que, desde luego, debe resolverse para hacer posible esa conexión entre Pamplona y la Y vasca.
Hondakinen arira udane bestalde uraren agintziak oniritzia eman dio, Lezaman zabaldu nahi duten zabortegiari, hondakindegiak 4 milioi metro kubikoko edukiera izango du, Zaldibarkoak alako bi, zein datu gehiago dakigu? Bai, enpresa pribatu batek hondakin arriskutsuen balorizazio planta bat eraiki nahi du Gangure mendiaren magalean zuk esan bezala Lezaman, aurreikusitako instalazioak 40 hektareak aldera hartuko luke Txorierriko korridorearen ondoan eta 55 futbol zelairen tamainarekin alderatu dezakegu. Honen aurka baina udaleko osoko bilkurak adierazpen instituzional baten bidez proiektuaren gaineko gaitzespena adierazi dio Eusko Jaurlaritzari eta uraren agentziari eskatu dio Ingeotik enpresak egindako txosten teknikoa kontuan hartzeko, izan ere beraiek adierazi bezala proiektua herriko hirigintza planarekin ez da bateragarria eta horren aurka agertu dira. Enpresa pribatu batek hondakinez arriskutsuen balorizazio planta bat eraiki nahi du Ganguren mendiaren magalean, Lezaman. Aurreikusitako instalazioak 40 hektareako azalera hartuko luke, Txorierriko korridorearen ondoan, Lezama eta Zamudio artean. 55 futbol zeleiren tamainarekin alderatu daiteke, eta 4 milioi metro kubikoko edukiera izango du Zaldibarko zabortegiarena bikoiztuz, Euskal Autonomia Erkidegoko handiena izateraino. Uraren Euskal Agentziak egingarritzat jo du hondakinen balorizaziorako egitura. Maiatza hasieran kaleratutako txosten batean dio potentzialki baimen emateko modukoa dela proiektua. Uraren kudeaketari dagokionez beharrezko baldintza guztiak betetzen dituelako. Lezamako udalaren arabera baina proiektuak ez ditu Lezamako hirigintza planaren baldintzak betetzen, eta beraz ez da bideragarria. Udalak txosten bat egiteko eskatu zion Ingeotik SM enpresari. Promozionez Zubiarraun enpresak udalerrian balorizazio planta bat eraikitzeko izango lukeen bideragarritasun kontsultari buruz. Irizpen tekniko dio bateraezina dela zabortegi bat eraikitzea Asoa ibaiaren arroan, Eguzkitza baserriaren inguruan, Aretxalde auzoan, Lezama Zamudio autobiaren irteeratik gertu lurralde antolatzeko plangintzarako edo ingurumen legeriarako hainbat arau betetzen ez dituelako besteak beste. Gauzak horrela udaleko osoko bilkurak adierazpen instituzional baten bidez proiektuaren gaineko gaitzespen adierazi zion Jaurlaritzari eta uraren agentziari ere eskatu zion Ingeotik enpresak egindako txostena kontuan hartzeko. Udala ez ezik ekologistak ere proiektuaren aurka agertu dira. Dena den Tapia legearen bidez Jaurlaritzak proiektua baimendu dezake, udala aurka egonda ere. Hala ere oraindik ingurumenarekin eta bestelako baldintzekin lotutako baimenak eman beharko lituzke Eusko Jaurlaritzak proiektuak aurrera egiteko. Eta erakundeak esan duenez, oraindik ez zaio halako baimenak emateko eskaerarik iritsi. Eta energiaren alorrean, Petronorrek 2 urte barru jarri nahi du martxan erregai sintetikoen planta, 1 milioi inguruko inbertsioa duena, eta dagoeneko eraikitzen hasiak direnak Bilboko portuko deskarbonizazio nukleoko lehen azpiegitura izango litzateke, zein puntutan da, Udane? Bai, Bilboko portuan martxan jarri asmo duen deskarbonizazio nukleoa eraikitzeko prozesua hasi du Petronorrek erregai sintetikoen plantak eta hiri hondakinak pirolizi bidez energia bilakatzeko proiektuak osatuko du lehen azpiegitura zuk esan bezala eta egitasmoak 103 milioi euroko kostua izango du. Hidrogenaren Euskal Korridorearen katebegi garrantzitsuenetakoa da eta Petronorrek Jaurlaritzaren babesa eta Kutxabanken finantzaketa izango du proiektua hau bultzatzeko. Inigo Urkullu lehendakariak adierazi du etorkizun berri baten lehen harria jarri dutela honen bidez, entzun dezagun jarraian. Gaur, elkarrekin, etorkizun berri baten lehen harria jarriko dugu. Energia iturri berrien, erregai garbien, deskarbonizazio proiektuen eta ekonomia zirkularraren aldeko apostua da. Energia transizioaren abanguardian jartzeko konpromiso sendoa hartu dugu. Eskerrik asko Udane Arbeo. Mila esker.
Eta nazioartean Europar Batasunak gariaren esportazioa handituko duela iragarri du, elikagai eskaziari aurre egiteko asmotan. Ursula von der Leyenek Europar Batzordeko presidenteak azaldu duenez, datozen urteetan horren errekorra gainditzea espero dute. 14 milioi tonara iristeraino. Horrez gain, von der Leyenek azaldu zuen plan bat prestatzen ari direla, Ukrainan dauden 20 milioi tonagari herrialde horretatik ateratzeko. Izan ere, Rusiako armadak blokeatuta dauzka Ukrainiak itsaso beltzean dituen portuak, eta hortik egiten dituzte esportazioen 80%. Hori ondorioak sortzen ari da elikagaien banaketan. Eta errefuxiatuei begira ere jarriko gara, soilik Ukrainakoei buruz, baizik eta Europar Batasunera heldu direnei ere Greziako errefuxiatu esparrutako umeak Euskal Herrira ekartzeko ekinbidea ondu dutelako, ongietorri errefuxiatuak eta mugak zabalduz elkarteek. Igaro bide seguruak eskatzen dituzte errefuxiatu guztientzat eta hain zuzen osasun arazo larriak dituzten umeak ekarri nahi dituzte. Ekinbide honi buruz hitz egiteko bat egingo dugu jarraian Arantza Gutierrezekin, ongi etorri errefuxiatueko bozeramailearekin. Eguerdion, Arantza? Eguerdion. Aipatu dugu, ez? Duela egun batzuk egin duzuen iragarpen hori, ekinbide hori. Zergaitik orain? Bueno, orain ikusi dugulako itxita ziren bide batzuk ireki dituela Europak. Hau da, duela bazegoen zuzentarau bat jendea mugitu ahal izateko Europan zehar, eta esen aplikatzen aspaldian, ez? Eta orain Ukrainiako errefuxiatuen olatuarekin horiek martxan jarri dira, eta korredore seguruak zabaldu dira Ukrainatik datozenentzako. Orduan, pentsatu dugu, posible baldin bada, orain arte esaten ziguten hori esela posible, orain posible baldin bada, bueno, egin dezagun hori oso egoera zaurgarrian dauden pertsonekin. Eta zeintzuk dira, Greziako zelaietan daudenak, horiek errefuxiatu zelaietan, eta bereziki umeak. Eta hori da, bertan dauden ONG-ek eta adibidez mugarik gabeko medikoek egin dituzten hartarazten digute horren inguruan, ez? Nola hor daudela pertsona asko arazo larriekin, arazo larriekin eta hien artean umeak daude. Eta pentsatzen dugun umeak Grezian dauden ume hoiek guretzat direla Ukrainatik datozen ume hoiek bezain importanteak. Orduan, zergatik orain ikusi dugulako posiblea dela, Europak nahi duenean irekitzen dituela bide hoiek, eta orduan esaten dugu, bale, ireki ezazue. Ireki duzue Ukrainiako pertsonentzat, ireki ezazue ere bai hor, abandonatuta dituzuen, Grezian abandonatuta dituzuen pertsona horientzako, ez? Eta bereziki umentzako. Bai, izan ere badakigu zein baldintzatan dauden bizitzen, bertan Greziako errefuxiatu gune horietan zuteak egon izan direla gainera, eta zenolako eskaziak dituzten, bai osasun aldetik, bai bizintza baldintza guztien aldetik ere horixek bera zuen eskakizuna, beraien eskubideak bermatzea aldera ona ekartzea, korridore humanitario horiek bermatzea, eta Ukrainakoekin egin bezala besteekin ere berdin aplikatzea legedi berbera. Ez dakite erakundekin harremanetan izan zareten dagoeneko, erantzunik jaso duzuen, ala zer espero duzuen? Bueno, momentuz egon dira alderdi batzuekin eta hitzonak, baina bestelako erantzunik ez dira egon, ez? Baina, jarraituko dugu oso tematia gara goazten garenean gauzak eskatzen, eta gainera leku guztietan joko dugu eta lortuko dugu. Gainera, momentu honetan ere, zabaldu dugu, ez? Egin ditugu gutunak bai Nafarroako zein EAeko alderdi politikoei, parlamentoei eta barne ministrari ere bai. Eta orain ere mugitzen ari gara beste elkarte batzuekin, guk egiten dugu muga zabalduz karabana hori, ere egiten da estatu mailan badago elkarte ezberdinak parte hartzen dutena, eta haiekin ere, ez bakarrik Hego Euskal Herrira, ez? Baizik eta ea estatuko beste leku batzuetatik hartzen duten eskaera hau, eta ea posible den ume batzuk ekartzea. Ze gainera, gurean, Hego Euskal Herrian badago tradizio handia ekarri direla
umeak beste leku batzuetatik, ez? Baina nahi duguna da ez joan ara eta ekarri. Horrek okertuko luke haien egoera. Ze esan komentatu duzunez eta hori salatzen dugunez, egoera txarra da. Baina okerrena ez da egoera fisikoa eta hor bizi baldintzak. Baizik eta hor dauden pertsonek ez daukatela inolako esperantzarik. Geratu dira hor, abandonatuta, eta ja bere bizitza hor, ume batzuk hor jaio dira. Beste batzuk ja ez dute ezagutu beste bizitza hori baino, ez? Eta hori da okerrena da batzuetan hori esperantzarik esatea eta horregatik esaten digute hor dauden pertsona askok suizidioa izaten dela nolabait egoera horretatik ateratzeko modu bat eta horrek eragiten du noski umeengan. Eta gu tradizio handia izan dugu beti umeak oso solidarioak izan garat ekartzen, ez? Honetan ekar ditzagun horiek eta gainera ez da bakarrik ekartzea eta ume hoien egoera aldatzea, ze gainera batzuek dauzkaten gaixotasunak hemen erraz konpondu daitezken, ez? Horrez, ez dago mediorik. Baizik eta fokoa, ez? Orain badirudi jendea, eta nik nabaritzen dut, eta egon gara komentatzen gure bileretan nola ikusten da jendeak, benetan sentitzen ari dela zer den ihes egitea etxetik eta ikusten ari garela, gogoratzea ez direla bakarrik Ukrainiatik ihes egiten dutenak. Baizik eta beste gerra askotatik ihes egiten dutenak. Oraindik heltzen dela jendea zik Kurdistanetik, Afganistanetik, eta pertsona horiek gainera askotan Europak egin du olako lekuak usteko, ez? Eta politikak gero eta gehiago indartu ditu mugak izteko. Mezu horrekin geldituko gara, Arantza Gutierrez, adi jarraituko dugu Ea Berriren bat dagoen honekin lotuta. Mila esker gurean izategatik. Mila esker zuei. Eta jarraian zientziari tartea ere irekiko diogu gaurkoan, izan ere, eta lehen aldiz, ikertzaile talde batek tartean Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzaileak kide batzuek ere, argitu duten nola altzatzen den hautza Marten hain zuzen ere, Martenen gainazalean Perseverance ibilgailuak bidalitako datuak baliatuta, ondorioztatu dute, hauts zurrunbilo eta holde handiak gertatzen direla Marten. EHUko zientzia planetarioen taldearen kide da Asier Mungira, doktore gaia da bera, eta pantaiaren bestaldean daukagu, eguerdion. Kaixo. Aipatu dugu ez, iazko otsailaren 18an duela urte bete baino pizkat gehiago, heldu zen Perseverance ibilgailu hori Martera, eta dagoeneko ondorioak atera izan dituzue. Hori da, Perseverance llegatu zenetik Marteko azalera datuak hartu ditu, eta geuk ikasten ari gara orain. Eta, oso datu honak dira eta nahiko pozik gaude. Asier, zergatik eta garrantzitsua jakita nola arrotzen den hautza Marten? Adibidez, lurrean urak oso kontrol handia dauka gure planetaren meteorologian. Adibidez, ozeanoekin, ur lurruna eta hodeien bitartez. Eta Marten berriz, hautsa izango litzateke faktorerik garrantzitsuenetarikoa. Eta, misterio asko daude hautsaren inguruan, adibidez, ez dakigu nola sortzen eta edatzen diren planeta osoa estaltzen duten hauts ekaitzak. Eta, oso garrantzitsua da hautsa nola jasotzen den jakitea Marteko meteorologia ulertu ahal izateko. Ez soilik hori, baizik eta Perseveranceekin ere jaso dituzuelako Marteko lehen soinuak edo gutxienez gizakiok entzun ditzakegun lehen soinu horiek. Inzitu grabatutako soinu paisaia osatu duzue baita ere, aurrera pauso handia hau ere, ezta? Hori da, gainera frekuentzia altuetako fenomenoak neurtu ahal dugu, eta gainera soinua edadadin ingurumen bat behar da, eta kasu honetan airea da gure ingurumena, eta soinua ikertu dezakegu Marten ere.
Eta hemendik aurrera, zertan arituko zarete? Zein izango da erronka handiena? Izan ere Martek inkognitazko ditu oraindik, ez? Bai, bueno, geure lana atmosferetan dago zentraturik, baina Marten inkognitarik handiena izateke... Bai. Eta gaur asteazkenero legez badakizue kolpez-kolpez saioa emititzen dela Hamaika Telebistan. Gaueko 10:30 aurrera ikusteko aukera izango duzuela, eta gainera gaurkoan emakume ardatz atalean Ines Osinaga musikariari eginiko elkarrizketa ikusteko aukera izango duzue. Horrekin utziko zaituztegu, aurrerapen batekin utziko zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan, Pako Aristi idazlea eta kazetaria izango dugu gurekin, ordu batetik aurrera orain arte. Bueno, eske Mauriziak hiru ardatz nagusi dauka, bata da hori plaza hartze bat. Osea, plaza hartze bat, bai alduntze bat, osea, gurea den espazio bat hartzea eta batez ere kuestionatzea iaz espazioetan egon nahi dugun eta denontzat jasangarriak, bizigarriak eta gozagarriak izango diren espazioak sortzea eta hortan eragitea. Horran ez ditu egiten kontzertu asko, ez da kontzertuak egiteko, ez da musika talde bat. Da sortze proiektu kolektibo bat. 40 urte dauzkat, aurten egin ditut 40 urte, nire adineko gizon musikari dabiltzanak oraindik, musikari konsagratu dira, disko pila batekin atzean, eta ni ama naiz. Eta kontua da, burruka dela kartelean emakumeak sartzea, ez? Eta nik uste, ni aspertu naiz burruko horrekin. Nik ez du nahi kartelean leku bat egin horrela, ez. Nahi duena da, beste estena klase bat, kuestionatu gure estena. Eta amore matea ez da galtzea, Eta erretiratzea ere, ez da galtzea, Eta gero hau den arrelebo bat dela, osea, ni nago hemen eta orain nago horrela, egon naizelako urte batzuk beste argiak itzalita eta beste leku batzuetan, eta bitartean beste batzuk egon direlako, Nik ama izan nintzenean lehenengoz, gogoratzen dut super ondo Goseren azkeneko kontzertua, izan zala Laudioko topagunean. Bueno, topagunea, etzala izan topagunea, gaztelan bada izan zala. Niretzat beti izango dira topaguneak. Eta, antxe, 2008ko apirilean. Eta Goseko azkeneko kontzertua izan zen. Eta nineukan nire bildurrik handiena zen. Bueltatuko naiz, gorde hemen nire lekua. Baneukan horlako behar bat Goseko Ines arekin bakiak egiteko, eta azkeneko 4 urtetan egin ditudan gauza horien argazkitxo bat usteko baita ere, konturatu nintzen, Spotifyen zegoela Ines Osinaga perfila. Zegoela Ines Gose, baina zegoela Ines Osinaga. Ni baneukan zela baiteko behar bat. Aitortzeko nire buruari leku bat, eta 40 urte bete nintuenean, Rimelen cover bat, argitaratu. Salmari, es que da escuela.
Eta egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Pako Aristi, idazlea eta kazetari ezaguna. Eguerdion, ongi etorri Hamaika Telebistara. Eguerdion, Leire, eskarrik asko. Gonbidatzeak. Nire Uztapide liburua, Jon Zabaleta ilustratzailearekin batera eginikoa, berriro ere berrargirataratu du Ereinek. Uztapide bertsolaria hil eta ia 40 urtera. Nori izan zen Uztapide, izan ere entziklopediako fitxa bilakatu dela ere diozu liburuan? Bai, persona askorekin gertatzen da, izena hor geratzen da, Salvador, Uztapide, Matalaz, nori izan zen, hor atzean beti goten da historia bat, eta Uztapideen atzean ere, hala izan zen, eta nisaiatu nintzen, liburu hau da, duela 22 urte idatzitakoa, Berso Zal elkartearen aginduz, edo haien proposamenez, egin ziren hainbat liburu, eta helburua zen, gazteentzako egokitzea bersolari ospetsu batzuen bizitzak. Gazte institutuetan eta norbait irakurri zitzatzen. Plan horren barroan egindakoa da. Eta nik entzuna nuen Uztapide, baina deskubritu nuen hasi nintzen, dokumentazioa pixkat harakatzen da, deskubritu nuen Uztapide, esan dezagun, etiketa horren atzean dagoen persona. Eta zen, Zestuako Endoia auzoan, mendipuntian antxe dago, itxasoa ikusten da, zuele bolila, han jaiotako gizon bat zen, 1909 urtean. Eta han jaio zen, eta gero bere bizitzako peripuloa izugarri izan zen. Bersolari bihurtu, txapelduna izan, 3 aldiz, Euskal Herri osoa pasazuen, bizitza osoa, Euskal Herri guztian ibili zen kantari, karnetik ez zuen eduki inoiz, hala ere iristen zen leku guztietara. Eta bar, oain joango gara pixka bat. Aletzen. Aipatu duzu, ez da? Zestoako bertsolari erreferentea, bertsolari ezaguna. Hain zuzen ere, Zestoako udala kezka agertu du, herriko gazteek ez dutelako ezagutzen, ez? Beste referente batzuei ere gertatu zaien bezala, ez? Euskal Herrian halako zerbait geldatzen ari da, arrakala gertatzen ari da referentei dagokionean. Zein diagnostiko egingo zenukezuk? Bai, zer egingo nuke, zer? Zein diagnostiko, zeri egozten diozu? Diagnostiko hori guzti zuzena da, ekimena usan behar da, Zestoako udalak abiatu zula, eta udalean bereziki bertako alkateak, ez, Mikel Arregi, ertxin deitzen diogu, Mikel Arregi, bera konturatu zen, han udal aretoan, Uztapideren margolan badago, erretrato bat, Arun gazte batzu joan eta gazteak hasi ziren hori nor da esan, ez, viejo hori nor da, eta kontatzen du liburuan sarreran, nor da viejo hori, eta behak entzun zuen, eta sumatu zuen 14 urteko gazteek etzekitela nortzen gizon hori. Batek gero esan zion, hori Uztapide moteil, batek bazekin, baina beste asko etzekiten. Horun diagnostiko hori da, Uztapide, Zestoan bezala, herri guztietan daude persona ezagunak izan direnak, eta ez hain zaharrak. Ze gauza bada 19. mendeko marinel famoso bat izatea. Beste da, duela 40 urte hildako bat, 20. mendean bizitzen zena. Hori gertatzen ari da. Herri guztietan gero eta gehiago, batzuk esaten dute hezkuntza sistemaren gabezia bat dala, ez dela inbeste saiatzen, eskual hezkuntza sistema eskual kurrikulum propio baten faltan, hori ezin da nolabait implementatu, baina nik gaineratuko nuke baita ere, hori dela herri menderatu bati gertatzen zaion gauza bat, estadu propio bat ez daukagu, orduan, gure hezkuntzako kontenidoen 55% Madrilen erabakitzen da. Madrileko hezkuntza ministeriak ezartzen dizu 55%. Asko da. Hor geratzenen 55%, zure esku, zu kudeatu behar duzu. 55%ekin zer egingo duzu. Materia asko erakutsi behar dira, eta ez dago lekurik, gure herriko erreferente interesgarri eta bikainak hor sartzeko. Eta hori ere, gertatzen duen diagnostikoa da hezkuntzarena, baina gehiago esango nuke funtsean, beste gauza askokin bezala, arazo politiko bat dagoela hemen. Behintzat nire Uztapide liburu honekin horretan ale bat jartzea da helburua, ez? Gazteen gana helaraztea, bere figura. Bai, niri alkateak proposatu zidana liburua berrargitaratzea, eta ni bere esan beira, liburua berrargitaratzeko onena dugu argitaletxe profesional batekin hitz egitea. Liburuak argitaletxeek ateatzen dituzte. Eurek egiten dute gero horren promozioa,
horren zabalkundea, liburu dendetan eta bar, orduan harremanetan jarri ginen Ereinekin, eta Ereinek pozarren hartu zuen proiektu hau, eta udalak egin duena izan da 400 ale erosi ditu. Eta ale horiek banatu ditu herriko ikasle guztien artean. Zestuan auzo asko daude, Iraeta, Endoia, Arroa, ume asko, Ialaren umeo biltzen dira eskola guztietan, bakoitzari ale bat eman dio. Eta zestuako gaur egungo umeek behintzat bakoitzak dauka bere liburua, etxean. Beak irakurtzeko, bere etxekoek irakurtzeko, ze liburu bat eskuz esku pasatzen da. Eta gero ni nabil, hitzalditxoak ematen eskoletan, ume horiei, pixka bat, guztapide, modu xamur batean, haiek ulertzeko moduan esplikatzeko, zertzen, zer egin zuen, gaur egungo referentzia batzuk erabiliz. Eta bar, orduan, egin duguna izan da, pedagogia lan bat. Eta baita ere, eredu gizan ere funtziona dezake beste herri batzuetan ere alako zerbait egiteko. Hitzarmenak, gu bezalako herri bat, estaduri gabe menderatua dagoenan, egin behar duena da hitzarmenak estamentu ezberdinen artean, udalak hitzarmenak argitaletxeekin, edo eta izerrerakundekin, edo arantzadirekin, edo bestearekin, edo dantzataldekin, eta hitzarmenen bidez indartu gure referente horien presentzia, gure herrietan. Lehen aipatu duzulako, ez da? Hezkuntza sisteman jartzen dela fokua askotan, kurrikulumaren erdia baino gehiago Madrilen erabakitzen delako, baina badagoelako ere beste tal batzuk ere kontuan hartu beharrekoak erreferente falta horiek azaltzen dutenak, ez? Errelatoaren bataiaz ere hitz egiten da, ez? Errelatoaren bataiaz ere hitz egiten da. Bai. Zer esango zenuk horri buruz? Errelatoaren bataia, errelatoaren bataia, azken batean, errelatoak erakusten du indar korrelazioa nola dagoen. Eta herri bat, gure bezala, zatitua dagoenean, aholdua dagoenean, eta kontakizun politiko propio bat, eta kontakizun historiko propio bat ez daukanean, orduan dauka beste herri batek antolatzen dion errelatoa, eta kontakizun historikoa. Espainiak agintzen du gurean, eta iparraldean berriz Frantziak egiten du kontakizuna. Orduan, indar korrelazio horrela dago, gure kontrakoa da, orduan, errelatuak ere irabazi egiten du. Propaganda medioak askoz gehiago dauzkate estadu handi horiek, Frantziak eta Espainiak, eta industria literarioa, zinematografikoa, prensa mundua, horre guztiak indar gehiago dauka, eta horiek zabaltzen duten ideologiak nolabait estaltzen du guk egin genezaken gure kontakizun propioa, eta desoreka horretan bizi da errelatuarena ere. Errelatua azken batean ez da bizkarrezurra, da egoera politiko oker eta anker baten kalte ondorio bat edo. Kezka ez da soilik erreferente galeraren arabera, baizik eta euskararen egoerak ere kezka handia sortzen du, ezta? Hain zuzen ere, akulturazioaz ere hitz egiten duzu askotan. Bai, akulturizazioa, hizkuntza bat zer da ulertzea, hizkuntza bat nola zabaltzen den ulertzea. Nahasmen handia dago, baina nahasmen hori jendea dauka, nahasmena da gauza individual bat, eta pixka bat saiatzen baldin bazaioa nahasmen hori gainditu dezakezu, eta pixka bat janzten baldin bazea, eta erreferentezko obra egoki batzuk irakurtzen badituzu, gain dezakezuzuk zure teoria filosofiko, politiko bat, norberaren gauza da. Baina kolektiboa ere izaten da, kulturizazio da, gauza kolektibo bat, herri batek nozitzen duena, eta okerrena izaten da, zu menderatu zaituena, beti saiatzen da, zu akulturizatzen. Eta zuk ez dezazun, duela aspaldi izan zen konkista baten memoria izan, konkista militar bat, konkista violento bat, ez dezazun hori oroitu. Horregatik da importantea, oroimena ere, historiaren oroimena, Navarralde, eta hainbat taldeek egiten dutena, ez? Eta pensamentu politikoa, Horreaga taldeak, lantzen duten, horiek garrantzitsua dira. Baina, menderatzailea beti saiatzen da zu akulturizatzen. Eta zu, senti ezazun, zure hizkuntza kaskarra dela, zure hizkuntzak ez duela gehiago balio, zure hizkuntza euskerari, beti gutxiespen mezuak botatzen dizkizu,
Eta gero esaten dizu, hori zerbait edatzen hasten zarenean, esaten dizu, baina kontuz, ez duzu inposatu behar, eta bera 500 urte dara, batza espainola inposatzen, eta Frantzian ere, frantzesa inposatzen 500 urtetan. Beraiek egin dutena 500 urtez, zuri leporatzen dizute, eta gaina okerra da inposizioaren ideia, ze inposizioa berez da, zure lurraldetik kanpo zerbait inposatzea da. Zure lurraldean hizkuntza bat edatu nahia, hori da normalizazioa deitzen zaio. Guk deitu behar genioke normalizazioa horri. Eta ez erabili menderatzailearen hitzak, eta gu ere hasi, proiektu bat daukagu, baina ez dugu inposatu nahi, izango da askea eta librea, eta borondatezkoa, horre atxikimendua, edo ez genuke. Baina ordezkapen etimologikoare egiten du, zapaltzaileak, eta gu hasten gara beha bezala hitz egiten. Eta hori akulturizazioak hori dauka bere baitan. Orain esaterako Eusko Legebiltzarrean hezkuntza legea eztabaidatzen ari dira, eta hizkuntzarekin lotuta eredua eleanitzari buruz aritzen dira, euskara eta erdararen arteko elkarbizitzaz, elebitasunaz, zer iruditzen zaizu? Bai, ez dut gehiagik jarraitu ni debate hori, eta eskola munduare ez dut gehiagik jarratzen, ni sormenaren munduan nago, eta kazetaria naiz, formazioz, eta idazlea naiz, bokazioz, mundu horietan bizi naiz, baina bueno, nik ulertzen dut, inpresio egiten dit behintzat, teoria horiek, esaldi horiek, eta lege horiek, eta ezote diren pixka bat, euskararen garrantzia, euskararen transmisioa, desegiteko, diluitzeko, erabiltzen diren eufemismo batzuek. Nik horrengo nuke, Espainiak edo Frantziak edo Italiak edo Inglaterrak egiten duena bere hezkuntzan zer egiten du. Guk hoxe ingo dugu. Eredua beharko izan, Espainia, Frantzia, Inglaterra, Alemania, Italia, bere hezkuntzan zer egiten dute haiek. 3 hizkuntza dauzkate, eman dezagun, italiera, inglesa eta errusiera erakusten dira Italian edo ze hizkuntza ikasten da. Ziur nago italiera ikasten dela eta punto. Eta 8 urtetatik aurra hasiko dira inglesa ematen, edo frantsesa hautazkoa izango da, eta Alemanian berdin, Frantzian berdin, horren haiek hori iten baute ben hizkuntza lehenengo. Bestea geroxeago, guk zergatik ez dugu hori egiten, guri hizkuntza lehenago, eta gero hasi ikasten espainola nahi dunak ikasiko dugu, 8 urtekin hasita ere, frantsesa nahi dunak, inglesa, errusiera, aukeran jarri. Hizkuntza hegemonia munduan inglesan bueltan dago, baina hizkuntza asko dira interesgarriak. Hori ere da menpekotasunaren beste ispilu bat edo beste deribatu bat. Eta ondorio... Iruditzen zaizkit, eztabaida horiek. Nahiko eztabaida peregrinoak izaten dira. Oie, hizkuntza bat ahul dagoenean, berda hizkuntza hori babestu eta finkatu, eta hizkuntza horren edapena ziurtatu. Gero ikusko dugu zer etorriko den. Baina, 3 hizkuntzakin batera hasteak, azkenean, esan nahi du, ondo ikasiko dituztela hizkuntza hegemonikoak, nagusiak, espainola, eta inglesa kostatuko zaie, baina igual euskara baino hobeto ikasiko dute. Hizkuntza hegemonikoak beti dauka abantaila. Hizkuntza subordinatu baten onduan. Euskara da hizkuntza gutxitua, subordinatua. Beste botere baten mende dagoena. Orduan, ezin da maila berean jarri. Hegemoniko eta subordinatu, ez barkatu, hau dago honen mende, honen azpian. Subordinatua, azpian dago hizkuntza hau. Orduan, ezin dira maila berean jarri. Eta antipedagogikoa da, ze aurrak ere ikusten duan, nahi ematen dizkate 3 hizkuntzak, ze ondo 3 hizkuntza dauzkat. Eta 3 daudegoa, eta aurrak epentsa ezake, 3 hizkuntzak direla oso fuerteak, oso sendoak, oso indarsu daudela, eta ez dela ezer pasatzen, euskara hitz egitez badu ere. Idea hori, ez dakit, eskat. Geroz eta zailago egiten da, ez? Egiten zaigu euskara hutsez bizitzea egunerokotasunean. Esaten zenuten horregatik, ez? Imposibla da, ezke beti espainola ondoan jarri behar da, eta beti itzulpena bat egin behar da, eta ez izerren behar da, eta benetan da, lata handi bat. Horrela funtzionatzea euskaraz. Eta aldiz, kontrako ez da gertatzen. Espainolez, edo zein egitze egiten du, edo zein edo zer txosten, edo zein aurkezten du, edo zein papeleo egiten du, edo zein hitzaldi ematen du, eta ez dago behartua euskarara itzultzea egiten duen guztia, eta hitzaldi hori itzulpenak izatea, eta ez da zer da. Ez dago hori, baina euskaraz bai, euskara bea bakarrik ez dugu ikusten ia inoiz.
bakarrik antzerki obra baten zaudenean, o liburat irakurtzen, baina bizitza publikoan, bizitza sozialean, erakunden arteko harremanetan, bizitza enpresarialean, horregoten diren simposiunak, eta bat, eta beste, eta ez dakiz zer, eta hor, euskara bakarrik ez da inoiz existitzen, beti joa bere anaia handiarekin, Zumosol anaia da, espainola, eta hon esaten da, eta hori beha da, azpimarratzeko modu bat, euskara menpeko esaldi bat dela, subordine esaldia, hizkuntza dela, menpekoa, subordinatua da, eta beti haukazu hemen zure anaia handia, eta anaia hau da, espainola, eta iparraldean izango da, frantsesa. Eta nahi horre honek lagunduko dizu zuri munduan bidea egiten. Liburu bat itzuli nahi baduzu, lehenengo ona itzuli hartu, espainolera. Eta gero hortik igual itzuliko da. Eta, bueno, da menderatutako herri baten da hizkuntza baten egoera. Nik hori oso garbi ikusten dut. Eta hori disimulatzea, ja iruditzen zait oso antipedagogikoa eta oso joku zikina. Hori disimulatzen duten mezuak esatea. Euskara askatasuna bizi da, berdintasunean bizi da, denon eskura dago, ez dauka hiltzeko arriskurik, oso mezu positiboak eman behar ditugu, ze jendea negatibora ez da hurbiltzen, positibora bakarrik, eta hori guztia iruditzen zait oso mezu arriskutsua. Eta kulturarekin lotura ere zuzena duena, ez? Gure kulturaren galera horrekin, lehen aipatzen genuen referenteen galera, baina kultura arloan ere, ez? Berrian idazten zenuen, geroz eta arraroagoa dela taberna batera sartu eta euskal musika entzutea, Euskal Herrian bertan, ez? Adibide erakusgarria. Euskal musika, ni herri txikitan da ibiltzen ez gehienetan, zestoan bizi naiz, eta ibiltzen ez Azpeitian, ibiliko naiz Getarian, edo Zumarragan, edo eskola batea bisita joango naiz. Herri txikitan asko ibiltzen naiz Bergaran, idale eskolan, klaseak ematen ditut. Eta behin ikaslei Bergaran izanien, begira, egon naiz gozaltzen ordu bete, taberna hortan, hona eta horretik. Espainolez entzun dut ordu betez musika taberna hortan. Kantu bat soilik ingleset, Let It Be, Beatlesena jarri dut ez da izergatik. Beste guztia espainolez entzuten egon naiz. Bergaran, larun batako goiz baten, Uneden aurrean dagoen tabernan. Eta hori gertatzen daia taberna guztietan. Zestoan da oraindik euskara bastante entzuten da. Baina leku gehienetan, resorte edo reflejo politikoak eta reflejo psikologikoak eta galtzen nahi garela. Eta orduan, inertziaz, taberna guztietan, musika espainola jartzen dute erabat, edo inglesa, edo eta euskara oso gutxi. Baina dana dijoa lotuta. Kultura bat eta nolabait endekatze prozesu batean dagoenean, gainbera prozesu batean, utzikeria bat zabaltzen da, inertzia bat zabaltzen da, espainolezko musika jartzen da tabernatean, inork ez dio zer esaten kamareroari, haizu, ez aldago euskaraz musikarik ero. Eta urte askotan, euskal musika, espainolezko baina asko zobie izan da, marka da askotan. Inkluso Espainiatik eta Euskal Herrira begiratzen zen, hemengo musikara begiratzen zen, Eugorriak, eta zetera, talde pila bat egon ziren hor. Hobea zen hemengoa. Oin, hemengoa desagertu da, eta gana guztietan, eta oin, espainolezko pop rock txatxu bat entzuten da, eta horriketoia, eta ez dakiz zer, eta horiek sintoma dira. Horren konponbidea ez da, persona batek kamareroari izatea, zeuria gauza individual bat, eta herria da, gauza kolektibo bat, eta resorte kolektibo batzuek mugitu behar dira. Eta Irlandan eta hau aipatu izan dugu. Irlandan, Frantzian, irrati publikoak eta behartuak daude. 150, 40 edo 50, frantsesez musika jartzera, eta Irlandan ere bai, bertako taldea jartzera, inglesez kantauko dute igual, edo gaelikoz, baina bertako musika jartzera behartua daude irrati publikoak. Legeak egoten dira, hizkuntzak eta kulturak babesteko. Tamen daukagu lege horien falta, lege horien gabezia, eta lege horiek idatzi eta ezarriko dituzten erakundeen falta baita ere, erakunde hori estatua deitzen da. Estatuaren mendekoek, soilik mendeko lege gintza bat egin dezaketelako. Eta horrekin lotuta zer iruditzen zaizu euskal ordezkari politikoek Frantziar zein Espainiar erakundeetan parte hartzea? Bueno, hori aspaldiko gaia da hori, esaten zen, iraultza nola egingo da, kanpotik egingo dugu, eta
botako dugu behera sistema, edo sartuko gara sisteman barrura, eta barrutik aldatuko dugu. Aspaldiko tabaida da, orokorra da, marxismoarekin ematen zen, iraultzekin ere bai, independentzia borrokak zeuden ere ematen zen, eta kaso batzu zeuden, kanpotik sistema eraitsi zutenak. Oso ospetsu era, Kubako iraultza, eta Letonia eta Lituania eta Estoniako independentziak, Norbeiak ere independentzia proklamatu zuen, da Suediak bere tankia jarri zituen. Horako movimentuak egon dira, historian zehar, aspaldi honetan ez da gertatu, hamarkada hauetan, eta nolabait aldaketa, irizpide aldaketa bat egon da, barrutik hori posible ote den, eta hor egon dira, Katalunian izan da hor, egin albat, huts egin du, ikusi dugu ez dara posible. Eskozian egin zuten, etzen aurrera atera, gure esku dago, eta hori danan proklama da, bozkatuz, barrutik eta bar, eta niretzat bide hori guztiz itxila dago, ezinezkoa imposiblea irintzen zait, alderantziz ikusten dut nik hori. Lehenengo, indarra baldin badago noski, independentzia antolatu eta deklaratu eta babestu egiten da, eta gero egiten da bozketa bat, ze sistema nahi dugun, baina sistemak ez du baimentzen herri bat hortik alde egitea independiente bihurtzea hori konstituzioaren barruan ez dago, eta Katalunian garbi izan zuten. Zue bozkatuko duzue, baina ez du ezertarako balio, ilegala da. Bertan bera geratu zen. Orduan pixka koordenada horietan ematen da, sektore politiko batzuek parte hartzea hor, barruan ez hartzea, eta hor planteatzen da kontraesan asko. Sistema politikoa da kontraesanak sortzeko makinaria, erraldoi bat. Eta barruan sartzen zara, kobratzen duzu sekulako zueldazoa, hor dauden diputaduak, bat, da beste, alkateak, sistemak zu aberastu egiten zaitu, diruz, aberastu edo bintzat oso ondo bizitzeko aukena bat hain zu, eta horren truke zure parte hartzearekin legitimatu egiten duzu sistema. Ze parte hartzez bada, boskatzen ez bada sistemaren baitan, da legitimazio horik. Nazioarteak asko begiratzen dio legitimazioari, eta gai sakona da, baina pixkat, azken batian da erabaki politiko bat da. Nola? Kontua da, diagnostiko bat egitea Euskal Herriaren egoeraz. Ados gaude horretan edo ez. Alderdi politiko asko ez daude ados, esango dute Euskal Herria, oain sekula baino, Euskal Herria ez, Euskal izaten dute, sekula baino soberania handia gurekin dagoela, eta diagnostiko baina badaude hor ezberdintasunak. Gero, diagnostiko hori nahi dugu gainditu, edo ez dugu gainditu nahi. Eta hori da, hor pixka dagoen eztabaida. Beste eztabaida bat agian, izan daitekena, zer falta da, zer falta zaigu, nazio ikuspegi horrekin zer gertatu da azken urteotan, posible da Euskararen defentsa hori egitea edo normalizazioa desiratzea, Euskal Herriaren burujabetza desiratu gabe, zein bide ikusten dugu, noragoaz? Claro, desnazionalizazio bat egon da, hemen ez da, Rusiak deitzen du Ukrainari desnazifikazioa, ez da? Desnazifikazioa, gure izan da desnazionalizazioa, pensamentu nazionala, xautu, berrindu, egin da, azken hamarkada hontan, kontzientzia eta asko, nolabait, etak bere jarduna bukatu zuenean, egon zen, nik orduan elkarrizketa batean esan nuen, hain desarme bat egongo da, baina rearme bat ere egon behar du. Eta hori izango da, rearme ideologiko bat, politiko bat, egon behar du hemen, eta kontzientzia nazionalaren inguruan izango dena, eta konfrontazio demokratikoa hartuko duena, ardatz eta desobedientzia hartuko duena, ardatz ere kuriosoa da, duela urte batzuk desobedientzia asko aipatzen zuten alderdi politikoek. Eskerrekoek, eskubikoek, baina ia denek aipatzen zuten desobedientzia. Insumisuen garaian, alkate desobedienteak egon ziren, EAkoak, PNV-ko norbait, HB-koak, desobedientzia. Eta sekulako itzala zuen hitzorrek, eta duela hamarkada bat ere, desobedientzia zibila, otegik eta esatezun, desobedientzia zibilaren bidea, eta behar dut abar. Oain ja, ahaztu da desobedientzia, ez du inok, aipatzen, oain dago obedientzia. Sisteman parte hartzen zarenean, ja,
obedientzia daukazu, sisteman jartzen dituzun ara horiek guztiak bete behar dituzu. Bestela, inhabilitatu egingo zaituzte. Banderak udaletxetan jarri dituzte, jartzez bat zituzten inhabilitazio kondena zutelako alkateek. Eta inoketzuen nahi, hori, derrigorrez inhabilitazioa, eta horren banderak jarri dituzte mehatxu horrekin. Alegia, sistemak funtzionatzen du, koertzio baten bitartez funtzionatzen zu, legea bete, bestela, kendingo zaitut. Horren, sistema parte hartzea dakar, obedientziaren bidean sartzen zarela. Desobedientzia ja gaur egun ez da posible. Bueno, alderdi politikoek eta bere jarraitzaileak dire masa horien hartan bitzat ez da posible desobedientzia. Desobedientzia. Posible izango da beste sektore batzuetan, oraindik ere konfrontazioan sinesten duten horietan. Eta independentzia hitza beraren desagertu da, guztiz, euskal bokabulario politikoan ja inork ez du independentzia hitza erabiltzen. Urtean behin, erabiltzen dute lehen PNV bezala, orain alderdi guztiek urtean behin, berri egunean esaten dute, gure herria Euskal Errepublika. Orain ez da izaten independentzia ere. Horren suzedaneo bat da Euskal Errepublika esatea. Edo soberanismoa, ez dakit zer. Orduan, horiek dira alako sintoma batzuek, ikustezu independentzia hitzak mina ematen die. Desobedientzia hitzak mina ematen die, konfrontazio hitzak mina ematen die, akulturizazioa hitzak mina ematen die. Euskara da, gure hizkuntza bakarra, hori izateak mina ematen die. Ikusten duzu, horrek, ze esan nahi duen, adierazgarria da, oso hitz horien desagerketa. Eta hori dena etorri da, sisteman parte hartze obediente bat, edatu denean, alderdi politiko guztietan. Gazteak daude, gazte batzu daude, oain hor, nola ditzen da, gazte sozialistak, hor badaude, ernaitik bere izi direnak, uste, tola ditzen direla. Gazte koordinadora sozialista. Gazte koordinadora sozialista. Oie, galdeari dira, nik aspaldiotan ikusi ditudan, mezurik onena, kontestatarioenak eta pixkat itxaropena sortzen dutenak oie gari dira edatzen, eta gero eta gehiago dira, eta gero eta herri gehiagotan ikusten ditut oien kartelak. Eta niretzako horiek datoz, bero, eta beharra badago. Pako Aristi, idazlea eta kazetaria, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik, eta solasaldia hau izateagatik. Zeuri, plazer bat izan da. Eta jarraian, solasaldiari ekingo diogu, tarte baten ondoren, gaurkoan Alaitzar Gandoña eta Carlos Renedo izango ditugu gurekin, orain arte. Baina ikusiko nuke guztatik, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hartu deguta, gaizki pasata, hemendik urteta zaberdin egongo fandangoa eta bongo Euskal Herrikongo auzotik hasita berdintasun ongo eskaintzan kalitate daku eredu honekin bumbap erantzun autosuperazioa modua sanazioa helburua eta bisortzea nazioan gure interakzioa aro globalean kultura landatzen bilatzen gean dia espazioa barruko alean ideia sustatzen munduko sarean zabaltzea aro globalean kultura landatzen bilatzen gean dia espazioa barruko alean musika sustatzen munduko sarean. Nik ez dakitu hendik handitan, zen aideten izan, baino baino lan itzen txikitan, ezin aztu zerritan sortu nitzen klase baten, mundu oso batez aldakabitzen, ez pasartzen jarri baldintzak, hitzak baino gehiago esateu ekintzak, denona da jakintzak, guzti eda guztintzat, gaurko umek bihar aukera denak izan ditzan, batzu jutei eskola goitik bera, jantzita pelota, arizedo futbol kamiseta bizkarren naikari, ez bat eta ez beste ez da horren beharrik, ezkuntzak ezin dutzi ume bakar batatzen bakarrik, biharko erizain baserritar kazetari, rapero fisikalari, eneko aspe marikuri, Yuri Gagarin, biharko laize, biharko Juancho, biharko Fani. Nik ez dakitu hendik handitan, zen aideten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakitu hendik handitan, zen aideten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar
gora. Aldetik gora. Eta egunero legez eguneko solasaldiari ekingo diogu, horretarako gaurkoan Alaitz Arganoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Carlos Renedo, eguerdion. Eguerdion. Lehenik eta behin etxe bizitzaren auziari helduko diogu, izan ere azken astean hainbat berri izan ditugu honekin lotuta, gogoratuko dugu, ez? Baita ere duela 2 aste edo aste batzuk etxegabe 2 hil zirela Bilbon bertan. Aste honetan bertan funts putre batek 5 pertsona etxegabetu dituela San Francisco auzoan, Bilbon ere, eta Hego Uriben, Arrigorriagan eta Basaurin 18 pertsona etxegabe gelditzeko arriskuan direla, beraz argazkia orokorra da, eta ikusten dugu ez direla kaso isolatuak, ez? Behin eta berriro errepikatzen diren gertakariak direla hauek. Bai, azken finean ikustu dut da, bultzatzen ari diren hiri eredua, ez? Ze azken finean batez ere Bilbon eta Bilboko zonalde batzuetan gentrifikazioa, ez? Heldu da, eta nik uste dut hori presioen igoera ekarri duela, eta horrekin batera, jendea ja ez da kaleratzen hipoteka ez ordaintzagetik, baizik eta alokairuaren presioa ezin dutelako ordaindu. Gero ikusten da, zenolako eredua dagoen, ze hori atzuriko zegoen lekua erdi babestua itxi zuten, zeak ipini zituzten, jendea hor lo ez egiteko, baina ez dute alternatiba bat bilatzen, ez? Aurreko hilabetean hemen egon nintzenean Gaztelagunei buruzko solasaldia egin genuen, eta hor komentatu genuena izan zen, azkenean bultzatzen dutena da, diru publikoa esku pribatuetara bidaltzea, azken finean, diru laguntzak ematen baldin dizkie gazteriei ordaindu ahal izateko alokairua, gero diru hori joango da beraien etxeen jabeentzat. Orduan, ez dut ikusten hori bide egokiena izango dela, baizik eta nik uste dut hori presioak mugatu beharko direla, orokorrean. Bai, nik uste dute hori ez, askotan galdetzen digutenean, diatenean, edo zer da gentrifikazioa eta leitzek esan du ez, hau da adibide praktiko bat, gentrifikazioa hitz potolo hori da, datorrenean norbait diru gehiagorekin botatzeko zure etxetik eta zure auzotik, eta hori da, hain zuzen dene, San Francisco auzoan gertatzen ari dena. Eta nik nator, nik uste dute dagoen, alde batetik aipatzea, ze garrantzitsua den kasu hauetan ematen duenean udaletxea dagoela desagertuta, eta ez naiz eta aspaldi aurreko krisian Bilboko udalean onartu zen protokolo bat desjabetzei aurre egiteko, eta hori indarrean zegoen, eta badaukagu udal organismo bat kudatzen dituena 1000 etxe bizitza, eta kasu hauetan horretarako daudele bai etxebizitza horiek, baina ematen du bentsat berrietan dagoela desagertua, ez dakit gero gongo diren lan hori egiten bestalatik, baina ze garrantzitsua den egotea set moduko eragile bat, edo auzo elkarteak, edo egotea komunitatea besteko pertsona hauek, ez? Batez ere pertsona hauek iraltzen badia bakarrik, arazo aurre egiteko modu kolektiboan normalean errazagoa da, eta hori da bidea, eta nik mandatorera hitzekin, hemen jarri behar diren darrean bi neurri, bata da alokairuen presioa mugatzea, ze bestela ez dago urte mirik, bestela, utzen badugu merkatuaren logikan, beti gertuko darlako kasuak, eta horren dela bi astere hemen duztu komentatzen genuena, jarduera turistiko ere bai arautzea onda, eta mugatzea, egon daitezken, ez dakik kasu honetan presioen igoera dela beste bizilagun batzuk bizitzeko edo jartzeko alokairu turistikoan, baina fenomeno hori ere bai mugatu behar da Bilbon batez ere alde zarrean eta Bilbin eta lako auzoetan. Bai, gainera hori da, modan jarri diren tokietan presioen igoera dago eta azkenean nahi dutena da botatzea beti bizi izan direnak hor sartzeko edo pisu turistikoak edo dana dalako. Azken finean alde zarre batean zenbat etxe turistikoak dauden, zenbat benetako jendea
erabiltzen dutenak, eta gero zenbat utzik dauden, ze hori da beste gauza bat mahai gainean jarri nahiko nukena, ze Bilbon hainbat etxe utzik daude, eta horien nik uste dut jendearen zerbitzura ipini behar dutela, eta ez dut egiten. Eta gainean nik uste dut ez direla konturatzen ari, jende bat botatzen bali moduzu etxetik, lehenengo eta behin arazo bat sortuko dela, eta gero elkarbizitza guztiz mozten da, hor, ez? Ez bakarrik kaleratzearen kontuagatik, baizik eta presioaren igoera baldin badago, auzoko gazteria ez da geldituko hor, auzoan, bai, jarraitzen hor, beraien lanan, beraien aizialdia emoten, baizik eta joango dira beste auzo batera, eta hor, nik uste dut elkarbizitza mozten dala guztiz. Eta nik uste dut hori, behin baino gehiagotan mahai gainean ipini da, eta adibidez, pasaren urtean garai honetan, uste dut ernaik izan zala, hori prekarizazioa eta etxebizitzaren arazoak direla eta atera ziren kalera, eta zapatu honetan berriro bosterditan irtengo dira gauza beraz aratzeko gauzak ez dira konpontzen ari. Atzokoan kanpaldia antolatu zuten Batu Elkarlaguntza Sareko kideek, hain zuzen ere salatzeko 18 pertsona daudela kalean gelditzeko zorian, entzungo dugu bere kidea edo bozeramailearen hitzak. Maiatzaren 5ean argitara eman genuen Basauri eta Rigorriagako auzokideak diren Kuki, Maider, Mustafa, Serpil, Nihal, Seda, Fatimetu, Emir, Elbatul, Ilies, Hafida, Wala, Karim, Zakarias, Erkia, Mohamed, Adam eta Amin kalean geratzeko arriskuan daudela arrazoi ezberdinak direla medio. Dirurik ez, indarkeria matxista, babes falta zerbitzu publikoen partetik, eta abar. Ordea, Basauriko udalak eta bestelako erakundeek, Etxebide, Alokabide, Bidebi, ez ikusiarena egiten jarraitzen dute. Egoera larria da. Alarma egoera horren testu inguruan, kide batek bortxaketa saiakera pairatu du, dagoeneko bere kaseroaren partetik. Berriro diogu, egoera oso larria da, eta erakundeek ezin dute egoera honen aurrean horrelako jarrera arduragabearekin jokatu. Azken esaldi horri tiraka, ez? Batuko kide batek bortxaketa salaketa egin duela, bortxaketa saiakera izan duela, hain zuzen ere etxe jabearen partetik, ez? Noraino heltzen den ziurgabetasun hori eta hori, babesgabetasun hori, ez? Bai, azken finean ikuste dut prekarizazioa kolako arriskuak dakartza, ez? Eta batez ere emakumeentzako, hitz egiten dugu hori jendea kalean bizi dela, baina oso emakume gutxi ikusten dira kalean, eta zergatik non dauz, ez? Eta azken finean horratzean dauzen egoerak lotxagarriak dira eta batez ere indarkeria sexista jasotzen dutelako edo pairatzen dutelako. Eta gero beste aldetik nik pentsatzen nuen kaleratzea egin aurretik batez ere instituzioak egin beharko zuela zen aztertu zenolako egoeran dagoen, ezta? Eta zerbitzu sozialako hor parte hartu eta batez ere erabakia hartzerakoan egotea hor azterketa bat edo dana alakoa. Ematen du ez daukazula dirurik eta kalera joten zarela, zuzenean, ezta? Eta gero nik uste dut bebai prekarizazioa eta etxebizitzaren arazoak bebai dakartzala arazo mentala. Azken finean, zauz keskatuta denbora osoan eta bere burua egitea, horrek esan nahi du, daramatzazula hilabeteak, ez, keskatuta horrezegatik. Eta zuk aipatutakoa, nik uste dut babesarena oso garrantzitsua dela, bai auzokideen partetik eta bai eskertzekoa da maizterra, kaset eta holako maizterren sindikatuen sorpena, edo? Bai, Carlos. Ez, nik uste dute, hori argi dago, ez, perketaten arpegia edo pertsona vulnerableen arpegia direla emakumeak, migranteak eta racializatuak eta noski ez badira bermatzen eskubide, oinarrizko eskubideak horren atzean datoz bestelako vulnerazio pila bat eta usten denean ez, merkatuaren logika dena, gertatzen dira olako gauzak ez, jabe bat saiatzea pertsona bat bortzatzen, aprobetxatuz zein den bere egoera. Nik uste dut hemen ere kezkagarriena dela, alde batetik esan duguna, araitzek esan dena txalotzeko daudela kolektibo hauek jendeari babesteko, sare horiek indartsuak daudela eta hori garrantzitsua da, ze normalean bestela juten bagara individualizazioa bestelako arazoak sortzen dira, eta nik uste dut adibidez eskuma edo ultraeskumaren fenomenea
aprobatzen duela asko ez, arazoak izatea individualak eta ez egotea antolaketa kolektiboa, eta gero oso kaskagarria, gure mekanismoak ez, zerbitzu sozialak, udaletxeak, bai Bilbon, bai Basaurin, ez egotea alarmak saltauta, eta ez egotea mekanismoak hau ekiditzeko. Eta egotea prentxaurreko masibo hauen aurrean ez dagoelako inor aurretik hau detetatzen eta honi konponbidea emoten. Eta normalean, emoten direnean konponbideak izan diren estremis, ez? Arrigorriaganera horrekoan izan zen azken momentuan ja, artikulatu zenean defentsa sare potente hori, udalak eman zuela erantzun bat, eta eskerreka, baina ibili beharrean horrela, egin beharrean ariketa preventibo bat izatezatik, beti atzetik eta beti azken momentuan edo kasu txarrenean agertu barik, oso kezkagarria da. Baina, nik uste dut behin desinformazio bat dagoela, ez? Azken finean sindikatu hauek, ez? Maizterrak eta hauek, batzutan esaten dutena da, jendeak ez daki zen olako eskubideak daukaten, olako egoera baten aurrean. Eta nik uste dut hori instituzioa zer esan beharko du, ez? Informazioa behintzat trasladatzeko egon beharko zirela. Gero beste aldetik, nik uste dut, etxe bizitza duin bat lortzeko edo publiko bat lortzeko, irizpideak ez dira bat ere malguak, orduan, kanpotik etorritakoak ez daude erroldatuta, akabo. Da hainbat jende, arazo bera daukate, ez? Nik uste dut hori alde batetik, eta zuk aipatutakoa, azken finean eskuindarra hor dagoela, gero eta gehiago ikusten ditugu iragarkiak hori sekuritas diret, eta holako gauzak, ez? Eta okupazioaren hitza entzuten dugu askotan, eta beste aldetik hori desokuparen pasaren urtean, ez aurrekoan etorri ziren Bilbora, eta nik uste dut hor auzokideek izan zirela, ez, frente edo kontra joan zirenak, eta ez instituzio, ez azken finean joaten ziren poliziarekin, ez, eta hori, horretarako guk ez du gordaintzen polizia, ez, eta gainean nik uste dut atera zirela suhiltzaileak, esan ez, hori ez zela beraien lana, nik uste dut hori, bebai, aldarrikatzekoa dela, esatea hori, ni ez nago honetarako, ez, hau da merkatu pribatu bat, haiek ikusiko dute zer egingo duten, eta suposatzen instituzioak defendatu behar gaituztela. Balioan jarri duzu, ez da, talde sindikatu hauen lana, batez ere auzoan errotzeko egiten duten lan hori, informatzeko egiten duten lan hori, eta kolektiboan lan egiteko lan hori, batez ere instituzioetatik dauden burokrazia eta protokolo hutsunei aurre egiteko, baina bestalde, kriminalizazioa ere jasotzen dute. Ikusi dugu oraintxe bertan adibidez, Gasteizko bizitza sindikatuko kideek, 70.000 euroko isunei aurre egin beharko dietela, Mozal-legea aplikatu dietelako, alde batetik Eusko Jaurlaritzak, eta Gasteizko udalak ere. Beraz, ez da soilik horien esku gelditzea lana, baizik eta gainera kriminalizazio prozesu bat ere izaten dutela eta isunak ere jasotzen dituztela. Eskubide bat, etxebizitza eskubidea aldarrikatzeagatik. Bai, baina ez dute onartzen da gainera kentzen dieten lana, ez? Azken finean nik uste instituzioek lan hau aurrera eraman beharko luketela, eta gainera hori kriminalizazioa jartzen duten bai gainean, nik uste dut instituzioek orokorrean kontrolatzen ez dutena ez duten nahi. Orduan, olako eragileak ez daude denez instituzioen kontrolpean, haien kontra jotzen dute, ez? Eta nik uste dut, batzutan, nik uste dut eragile asko gertatzen zaigu gauza bera, eta da, aprobetsatu beharrean gure izaera eta gure lana kontra egiten dutela, eta nik uste dut hori ez gaituela inora eramaten. Bai, nik uste dut niretzako afera edo simplifikatzen, etxe bizitza gaur egun dago negozio bat. Merkatuaren logika barruan dago eta negozio bat. Eta gainera negozio bat, segurazki hirietan, negozio potentena, bai eraikuntza, baina baita ere gero errentak sortzen alokerian bitartez eta espekulazioaren bitartez eta bestelako negozioen bitartez. Eta egia da gaur egun, gobernuan daudenak ez duten nahi negozio horrekin amaitu. Onartu zen lege bat 2015an, esaten zuela, etxe bizitzak bete behar zuela funtzio sozial bat, hau da, jendeari etxe bat edo babesa edo kobijo amatea, baina ez duten nahi bete. Eta hor dago dikotomia, orduan, negozio horren kontra jartzen diren pertsona guztiak, sindikatuak, auzo-elkarteak eta bar, kriminalizazioa pairatuko dute eta sistemak dituen tresna guztiak errepresiboak
baliatuko dituzte, baldin eta gainera gatazka ekonomia hori aurrera juten bada. Eta, zoritxarrez, negozio horren ondorioz, pertsona askok baliatuko dute zuzenean, bere bizitza jartzea arriskuan, lehen komentatu duguna. Niretzako hor, daude bi eginkizun nagusia, bata da, jarraitzea sare hori antolatzen eta jende hori babesten, eta beste aldetik jarri behar dira ja mai gainean neurri zehatzak etxe bizitza ateratzeko merkatuen logiketik. Eta bata da hemen baipatu duguna, alokairu prezioei muga bat jarri behar zaio bai edo bai. Eta gero bigarrena ere bai, etxe hutsekin egon behar dira neurri oso zehatzak, ez egoteko espekulazio hori, poltsa hori, azkenean da langabezia moduan, ez? Ditugunez 110 parkearen 110 utzik, milaka etxe dauden utzik, jolastu dezakete prezioekin, eta horrekin amaitu behar da. Bai, gainera, ematen du, hau ez dara amaituko, eraikitzen ari dira etxe bizitza gehiago, ez? Dauz Zorrozaurre Riberan deustun hainbat proiektu, eta utzik dauden etxe bizitzak ez dira betetzen, ez? Edo ez dira dauden eraikinak bermoldatzen etxe bizitzak hor sartu alizateko. Ikuste dut atzera pauso bat dela eraikitzeagatik edo dirua mugitzeagatik. Gainera nik uste dut ez daudela azpiegiturak gero jende horri helarazteko, zuk ipintzen duzu kriston monstrua, baina gero ez badago atzean ambulategi bat eta hainbat kontu, ez da zertarako balio eta ez duzu benetan eman behar duzun zerbitzua, ez da? Gainera testu ingurua ekonomikoa okerrerantz joten ari dela esan daiteke, inflazioa gora eta goraka doa, bizitzaren garestitzea ere enberean ari da goraka egiten, baina soldatak eta pentsioak ez sortze daude lanean, ez, dirudi ea igotzen diren ere, azkenean bestela erosteko ahalmena galduko da era orokortu batean, eta etxe bizitzaren arazoa izango da zutabetako bat, ez, arazoetako bat, baina baita ere esan duguna, ez, lan hitzarmenak soldaten igoera hori eskatzeko, eta bestaldetik pentsioekin zer gertatuko da. Ez, inflazioaren arabera igoko dira, azkenean zer, horixe bera galdetu genion, atzo Inigo Aduriz kazetariari, eldiario.eseko kazetaria da bera, Madrilen dago, eta gertutik jarraitzen ditu horrelako gaiak, entzun dezagun. Podemoseko gobernuko buruzagiek komentatu digute, edo komentatzen digute, beraiek alde direla IPC-aren inguruan pentsioak igotzeko neurri hori mantentzearen alde, naiz eta inflazioa oso altua izan. Argi eta garbi daukate hori behintzat Unidas Podemoseko alde horretan. PSOEk arrisku bat jartzen du mahai gainean, eta da inflazioaren datu hau ezagututa, pentsioak hobesten baldin badira datu horren arabera, izugarrizko dirutza izango litzateke estatuarentzako, ez? Kalkulatzen da puntu bakoitzeko, IPC-aren puntu bakoitzeko 1.700 milioi euro gehiago ordaindu beharko direla, ez? Izugarrizko dirutza zioen Adurizek, gastu sozial handia kezka da, orain estatu mailan pentsioei dagokienean, ez? Baina aldi berean ikusten dugu aurreko egunean ere, natoren urte hurrenean zenean, nola biderkatu zuten ere gastu militarrerako aurrekontu hori, ez? Beraz, dirua dago, ez dago, zertarako dago, nola erabiltzen da, ez? Horiek dira galderak. Azken finean beti hitz egiten dugu hemen, ez? Zeintzuk dira lehentasunak, eta argi dago lehentasuna ez da gizakia, ez gara hiritarrok, ez da? Azken finean murrizketak egiten ari dira osasungintzan eta hainbat arlotan, justo bihar bebai manifa dago zazpietan bihotzakratutik ze bihotzeko kirurgia hori zentralizatu nahi dute gurutzeetan, eta, klaro, esaten dutena da horrek suposatuko lukela zerbitzu baten murrizketa. Hainbat lekutan ikusten dugu jende guztientzako diren zerbitzuaren murrizketak dauzela, eta beste hainbat kontutan hor jarraitzen dute hainbeste proiektu, makroproiektuak aurrera doazelak, eta beharrezkoak diren gauzak gelditzen dira edo atzera pausoak dauzela, ez? Rekaldeko autopistarena. Dinot, hainbat adibidea ditugu mahai gainean, eta nik uste dut pentsionen arloa dela eta, zorionez,
Bilbon dekogu, gure pentsionistak eta haiek eramango dutela borroka aurrera. Betiko kezka haien mobilizazioetara ez gara joaten edo ez dira joaten gazteak, nik uste dut hori izan beharko zen urrengo pausa, jende guztia inplikatzea olako borroketan. Eta gero inflazio nolako elikadura daukagun, gero zenolako eragina daukagun gure osasun gintzan, honetaz bai hitz egin dugu askotan, eta nik uste dut ezin dute erabilia itzaki moduen energiaren presioa, ez Ukrainiaren gerra, ez ezer. Nik uste dute instituzioek egon beharko direla hor gu babesteko. Itzulapikoen kutxa hori ez, betetzeko asmotan, hain zuzen ere inflazioa oso altua denez, Sánchezek iragarri du berriro ere zergak ikoko dituztela. Zerga reforma asko hitz egiten da ez, baina bestera batera, bestelako bide bate hartzen ari da ez, zerga reforma bai, baina noren gain geldituta. Bai, guztot hemen dagoenena, beti dago baina noren alde legislatu, noren alde egin politikak eta noren alde egin ekonomia. Eta argita garbi dago, bentsat momentu honetan herritarrok galtzen dugula. Hau da, gero eta pobreak gara. Eta nik soldata berdinarekin, orain dela 2 urte baino pobregoa naiz. Ordaintzen dudalako gehiago ogiagatik, errantzen dut gehiago, eta guztiok. Hori lehenengo, eta gero eta pobreak gara. Eta egia da, gaur egun neurri politik esan dezakegu estrategikoak diren sektoretan ez dugula eskua sartzen, etxe bizitza etxe egin dugu, energia atera da, hor ez dugu eskua sartzen eta usten dugu merkatuaren logika eta hor prezioak libreak dira eta guzti operatzen dugun horren digoera, baina berriz ez, beste rentableak ez diren azpigiturak gure gain hartzen ditugu. Alaitzak esan duena, HT eta bar. Eta nitzak hori trampa bat da. Trampa bat da, ezin dugu guk ordaindu, azpigitura batzuk bakarrik eraikuntzako enpresek dirua egiteko eta bar, eta berriz pairatzea beste guztia gure gain. Eta hor egin barku dugu gogoeta bat, eta aktibatuko ditugu mekanismoak benetan aurre egiteko logika perbertso handi. Eta gero pentsionistekin pentsatzea gaur egun familia askotan pentsionistek sostengatzen dute familia guztia. Oda, nik behintzat inguruan ikusten da auzoan eta horrela, eskerra dagoela pertsona bat lan egin duela azken 40 urtetan eta duela pentsio bat mantentzeko bere adineko seme alabak, baina baita ere ilobak eta bar. Eta galtzen bada poder akizitibo hori familia asko egongo dira, egoera oso larrian, orduan pentsioena ez da arlo batentzat bakarrik ukitzen duen gauza bat, gure pentsionistek defendatu behar dutena, baizik eta uste dut dela jendartearen ardura potente bat. Gaina hor dauz bai, betiko sektoreak, igual prekarioago daudenak, emakumeak azken finean, iaia guztiak 700 euroko pentsioa jasotzen dute, eta horrekin ezoa zinore, eta are gutxiago orain daukagun inflazioarekin. Horra arriskoan ipintzen ditugu familia asko, eta nik ez dakit jendea konturatzen ari den, edo instituzio konturatzen ari den, azken finean hori da, beraien lan izan beharko dago babestea, eta ez daude egiten. Eta egongo da momentu bat, azuk esaten duzuna, hor amaitzen denean, jendea ez dauka lanik, ez dago lanik, edo ez dago lan duinik, eta zer gertatuko da, 10 urte pasatu ostean. Hemen utziko dugu, galdera ireki horrekin hemen utziko dugu solasaldia. Mila esker gurean izateagatik, Alaitzar Gandoña eta Kalorren edo, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik ondo izan. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa,